Ene maitiak biluak oli eta koloriak gorri. Maitiak biluak oli eta koloriak gorri. Eskukolaria aldi xuri zilar fina eduri eta bera xarmegarri beste oro beste ororen
ezin bada zerbait temperadore. Zerbait Kaixo, Ibai Maritxelar Urkia naiz, errenderiko pintorea, eta itxialdi egoera honetan, eta beti, kulturaren eta sorkuntzaren balioa azpimarratu nahiko nuke, batez ere barne birus horiek eramangarriago egiteko, eta azken finean zoriontsu izateko. Ondo izan.